honetako Euskadiko traineru txapelketara, aurten be, azkaneko urtietan lez, legitzeko uretan jokatuko dan txapelketia, emakumezkoen lehenengo txandan, lehenengo kaletik, Arraun Lagunak joko da, bigarren kaletik Gorixo, hirugarren kaletik Hernani eta laugarren kaletik Kaiarriba. Emakumezkoen Euskadiko traineru txapelketako lehenengo txandako enbarkazioak 20 segundu pasa diraz, beraz, txandia balizokua da, aipatu, txanda honetan lehenengo karretik Arraun Lagurako neskak daukautela, laugarren postuan doiaz neskak Euskotren ligan, 4 puntogaz, lehenengo aldiz parte hartzen dabe honen neskak Euskotren ligan, euron entrenatzailea Patxi Olabe dabe, eta patrolanetan Andrea Azturillo dago. Bigarren kaletik Gorixoko neskak dagoz, hirugarren postuan dagoz Euskotren ligan 8 puntogaz, Gipuzkoako txapelketan hirugarren sailkatu zirean, euron entrenatzailea Santi Zabaleta da, hainbat urtetan arraunari handitzakua eta Zumaitza eta talde batzutan ibritxakua, eta patrolanetan Nadet Agirre dauke Gorixotarrak. Hirugarren kaletik Hernaniko neskak dagoz, bosgarren postua dagoz, Gipuzkoako ligan 56 puntogaz, entrenatzailea Xavier Zabala dabe, eta patrolanetan Miren Garmendia eta Malen Oiartzabal ibiten dira Zernarriarren popan, baina gaurkuan Miren Garmendia dago patrolanetan. Eta laugarren kaletik Kaiarribako neskak dagoz, Gipuzkoako ligan 7. postuan dagoz Donostiarrak 38 puntugaz, euron entrenatzailea Borja Mena dabe eta patroian gaurkuan Erika González.
honetako traineru guztiak. Eta denborak honek izan dira, lehenengo postuan Orixo, 6 minitxu eta 57 segundu, bigarren kale horretatik. Lehenengo taletik, bigarren postuan Arro Lagunak 7 minitxu eta 4 segundu. Hirugarren postuan Hernani, hirugarren kaletik 7 minitxu eta 17 segundu. Eta tanto honetan, laugarren postuan Donostia laugarren kaletik. Salva handi bat eurori. Gaurkoan itxasuen kondizioak estomaiago urbiltzen gabeta. Era artxak ikasiko gabe horizontarrak txatika. Era zurreko txandako traineru gabe. Horizontarren denboria kontutan euskiriko gabe. Euskadiko traineru txapelketia etxera duan nahi bagabe. Arrau Lagunakeko neskape helbu bat. Azkaneko olatue laguntzien bat. Eta hirugarren posturako hemen Hernaniko neskape. Salva handi bat eblontzako be. Eta laugarren postuan Donostiarrako neskak lehenengo kalera urbiltzia aposta modura hartu ez daben bakarrak ordator, zonete, euren estropaia maite. Salva handi bat, lehenengo txanda honetan parte hartu dela